Bilboko Guggenheim Museoaren patronatuak Miren Arzallus historialari eta komisario ezaguna izendatu zuen atzo museoaren zuzendari nagusi, Juan Ignacio Bidarteren ordez, azken hilabeteotan osatu den hautaketa prozesua burutu ondoren. Aprilaren 1-tik aurrera hartuko du kargua Arzallusek. Eguerdian, EAEko datorren urteko aurrekontuen aferan, EH Bilduk anbizio maila minimo bat bermatuko duen akordioaren aldeko autua egin du. Halaxe baieztatu zuen atzo Nerea Kortajarenak koalizio subiranistaren bigarren proposamenaren aurkezpenean. Bilatzen duguna aurrekontuen negoziaketa honetan da, Alderdi Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkeztutako horretan nolabait anbizio maila minimo bat, anbizio maila bat bermatuko duen akordio politiko bat lortu alizatea. Azken finean, aurrekontuen negoziaketa ez da Excel tabla batean ajusteak egin alizatea edo Excel tabla bat kuadratzea. Hori baino askoz gehiago da, politika publikoak izan behar duten norabidea eta hoien helmena markatzeko aukera bat, eta horretan aurkituko gaitu Jaurlaritzak, horretan aurkituko du Euskal Herria Bildu eskua luzatuta. Atzo, Erandioko Astrabudu auzoan, 70 urteko emakume bat eta bere biloba etxegabatu zituzten. Mobilizaziorako deia egin zuen Uribe Kostako Etxebizitza Sindikatu Sozialistak etxegabetzearen orduan ura geldiarazten saiatzeko, eta bertan ertzaintzak 2 pertsona atxilotu zituen. Horrez gain, elkarretaratzea gauzatu zuten atzo arratsaldean, egoera gaitzesteko asmoz. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuetarako bigarren proposamena eman zuen ezagutzera atzo. Nerea Kortajarenak Gasteizko Legebiltzarrean koalizio subiranistaren bozeramaile denak eman zituen horren inguruko xehetasunak. Euskal Herria Bilduren aurrekontu hauetarako bigarren proposamena, da proposamen bat realista eta proposamen bat zehatza. Esango nuke dela, politika neoliberalen porrota bezain realista den proposamen bat, eta politika horiek herritarrek bizitzan dituzten ondorioak bezain zehatza den proposamen bada. Guk ondorioz trasladatu dieguna, dokumento bat trasladatu diogu Jaurlaritzari, eta dokumentu horretan planteatzen dioguna da, etxe bizitza arloan, zaintzaren arloan eta soldaten arloan, politika publikoak zuzentzeko, hoietan aldaketa estrukturalak bultzatzeko planteamendu bat egin diogu. Iruditzen zaitugulako hauek direla politika neoliberal horiek gehien egindako sektoreak, eta baita ere planteamendu bat ulertzen dugulako momentu honetan ezinbesteko dugula, beharrezkoa dugula erreforma fiskal sakon bat egin ahal izatea. Trasladatu dugun proposamena ez da ajusten inguruko proposamen bat, ez da aldaketa, proposamen bat, aldaketa txikiak edo handiagoak planteatzen dituen proposamen bat, ez da hori, da herritarrek dituzten arazoei politika publiko konkretoetatik erantzun ahal izateko proposamen bat. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria ere mintzatu zen atzo aurrekontuen inguruan. Irrati publikoan egindako elkarrizketan, Pradalesek EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegoan Nafarroan duen jarrera bera balu, adostasuna posible izango litzatekeela adierazi zuen. Oposizioko alderdiekin aurrekontuak negoziatzen ari da Eusko Jaurlaritza, EH Bilduren txanda izango da gaur, baina bien bitartean, Pradales lehendakaria mesfidati agertu da EH Bilduren jarreraren aurrean. Nahiko nukena da ikustea EH Bilduren jarrera eta edukietan Nafarroan jokatu duen papela
Euskal Autonomia Erkidegoan ere jokatzea. Nik esan nuen legebiltzarrean Iruñako azokan kilo presupuestarioa eta Gasteizko azokan kilo presupuestarioa berdinak izango dira, lazia berdin izango. Jarreretan eta edukietan berdintxu hariko balira, nik uste dut adostasunerako aukerak egon daitezkela EH Bildurekin. Euskadi Irratian egin dioten elkarrizketan esan ditu Itzok Pradales lehendakariak, hitz handietatik ekimen zehatzetara igarotzeko eskatu dio koalizio abertzaleari eta epe luzera bakarrik ez, eguneroko beharrei begiratzeko. Hala ere, zintzoki aztertuko dituztela alderdietako ekarpenak iragarri du Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Zerga erreformaz ere mintzatu da positibotzat hartu ditu Eusko Jaurlaritzako osatzen duten alderdiek adostutako akordioak eta horri ezetz esatea zaila izango dela nabarmendu du. Alderdi politiko bakoitzak erabaki beharko du. Hor daude 3 alderdi, niretzat eta edukiak ikusita etzai bat ere errez egiten ezetz esatea gazteentzako etxeak erosteko zein alokatzeko neurriei ezetz esatea. Enpresa txiki eta kooperatibentzako jartzen diren neurri fiskal positiboiei ezetz esatea. Konziliazioari ezetz esatea. Transizio berdeari ezetz esatea. Ez dut uste hain erreza izango denik guztia justifikatzea. Pradalesek esan du oraindik eskualdatzeke dauden eskumenei buruz itxaropentsu dagoela eta gobernu akordioan jasotakoa betetzeko konpromisoa berretsi du. Nazio eraikuntzan aurrera egiteko aukera ikusten du lehendakariak zentzu horretan. Azkenik Pradalesek kezka agertu du euskararen aurkako oldarraldiaren aurrean eta azpimarratu du erronka ez dagoela bakarrik administrazio publikoan. Erronka ez dago euskalduntze prozesuan eta euskal administrazioan bakarrik. Niretzat erronka, euskararen erronka, dago eskoletako patioetan gure umeek eta gazteek, nahiz eta euskaraz ikasi erderaz aritu eta aritzen badira, lan munduan, enpresen munduan, komunikabideai begira edota aisialdian. Hor daukago erronka benetan. Jauzi kualitatiboa eman behar dela nabarmendu du lehendakariak eta euskalgintzarekin eta euskalgintzatik kanpoko eragileekin adostasuna bilatzaren alde agertu da. 2025ko aurrekontuekin jarraiki, Arabakoak ere onarpenaren bidetik doazela dirudi. Ramiro González Ahaldun nagusiak Aldundia EH Bildurekin eta Elkarrekin alderdiarekin gauzatzen ari den negoziazioak ongi doazela jakinarazi du. Arabako Ahaldun nagusiak Ramiro Gonzálezek aurrekontuen negoziazioa bide honean doala adierazi du Foru Gobernu Kontseiluan. Foru Gobernuak Elkarrekinekin eta EH Bildurekin izaten ari dituen elkarrizketak azpimarratu ditu Gonzálezek eta azaroaren 15erako aurrekontu akordioa izatearen aukera mahaigaineratu du. Hay desde luego una voluntad por parte del gobierno foral de negociar con todos y todas, siempre se ha mantenido esa voluntad de negociar con todos y todas, y ahora mismo con quienes estamos hablando de forma, digamos, más intensa es con Elkarrekin y con EH Bildu, con quien también estamos conversando. En todo caso, el viernes el gobierno foral aprobará un proyecto, ¿no? Tendríamos tiempo después también para seguir trabajando el acuerdo. Lo importante es que haya acuerdo, lo importante es aprobar un presupuesto acordado antes de que finalice el año. Peperekin negoziazioak ezeztatu ez dituen arren, Gonzálezek adierazi du Alderdi Popularrak nahiago duela aurrekontu proiektua ezagutu ondoren negoziatzea. El Partido Popular no se niega al acuerdo, no se niega a negociar, pero prefiere hacerlo una vez presentado el proyecto de norma foral. Gauzak horrela, Ahaldun nagusiak eta era berean batzar nagusietako Elkarrekinen bozeramaile den David Rodríguezek alderdien arteko elkarguneak azpimarratu dituzte. Estamos trabajando intensamente con Elkarrekin Araba, que ha presentado una propuesta seria, realista, basada en las cuestiones que más le importan a esa formación política y en las que quiere trabajar. Estamos trabajando intensamente con el gobierno foral en una mesa de diálogo y de negociación. Esta mesa avanza bien, tengo que decirlo.
estamos llegando además a puntos de encuentros muy importantes en temas fundamentales como es la vivienda, puntos de encuentro que además entendemos que son muy positivos. Rodríguezen esanetan etxebizitza, zaintza, osasun mentala eta garraio publikoa dira jorratzen ari diren gai nagusiak aurrekontuekiko adostasun batera iristeko helburuarekin. Lizarran, pasaden larun batean, herriko festetako txoznen aferaren inguruan ikertzen ari diren pertsonei euren elkartasuna adierazi nahi izan zieten. Izan ere, pasaden astean, udaltzaingoak deklaratzera deitu zituen 27 herritar aurtengo jaietako protesten arira. Festagirok deituta, Lizarran elkarretaratzei jendetsu bat egin zuten asteburuan, instituzioen autoritarismoa gelditu elkartasuna Lizarrako 27 gazteekin lelopean. Joan den astean, Lizarrako udaltzaingoak 27 pertsona deitu zituen deklaratzera, jaietako leheneguneko protestarekin lotuta. Jendetza batek San Pedro Elizatik atera ondoren, udalbatzak Bajadika del Puy famatua jeistea eragotzi zuenean. Aurten udalak Lizarrako txosnak debekatu ditu. Txosnagunea autobus geltokiko aparkalekutik Los Llanos parkera toki aldatzen saiatu zelarik. Honen ondorioz, mobilizazioak egin ziren udalaren erabaki autoritarioaren aurka. Bajadika del Puy ekimena gatazkatsuena izan zen eta hortaz, poliziak 27 gazte deitu zituen deklaratzera eta momentu honetan haiek ikertzen ari dira. Festagirok seinalatu duenez, UPNek jarrera autoritarioarekin jarraitzen du eta Lizarraldeko herritarrek borrokan jarraituko dute honen aurka. 27 gazteen auziaz gain, Txoskin Panpinak jasan duen boikota salatu dute ere. Panpina festagiroren ikurra da eta identifikatzeraino iritsi dira. Beraz, herritarrek bat egin dute udalaren autoritarismoarekin amaitzeko. Hirurogeita hamar urteko emakume bat eta haren biloba kaleratu zituzten atzo Erandioko Astrabudu auzoan. Uribe Kostako etxebizitza sindikatu sozialistak mobilizaziorako deia egin zuen etxegabetzeari aurre egiteko eta 2 pertsona atxilotu zituen ertzaintzak. Horren ostean, sindikatu berak elkarretaratzea antolatu zuen arratsaldean egoerak gaitzesteko asmoz. Etxebizitza eskubidearekin jarraiki Nafarroara goaz. Izan ere, manifestaziorako deia egin du etxebizitza sindikatuak Iruñean datorren azaroaren 28-rako. Arituk eta Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak prentsaurrekoa eskaini dute azaroaren 28an Iruñean etxebizitza eskubidearen alde negoziazioarekin amaidezagun lelopean egingo den manifestaziora deitzeko. Martxa arratsaldeko 7etan abiatuko da Errekoleten plazatik. Izan ere, Euskal Herriko etxebizitza sindikatu guztiek abenduaren 14an Bilbon antolatu duten manifestazioaren aurrekoa izanen da. Salatu dutenez, etxebizitza momentu honetan negozio bat da, eskubidea izan ordez, non lehentasuna ematen baitzaio gutxi batzuen irabaziari.
langile klasearen oinarrizko bizibideak eskuratzeari baino. Langile klasearen pobretzea ematen ari dela gaineratu dute sindikatuek, etxe bizitzaren problematika erdimugan jarriz. Honen arira urgentziazko neurriak hartu behar direla gehitu dute. Horregatik, elkartu ginen dolaste gutxi Bilbon, Euskal Herriko etxebizitza sindikatu guztiak, mobilizazio orokor bat deitzeko Euskal Herri mailan, Bilbon abenduaren 14an. Honetaz gain, Iruñe Herriko etxebizitza sindikatu sozialista eta Arituko etxebizitza sindikatua elkartu gara mobilizazio bat deitzeko, hemendik aste gutxi barru, azaroaren 28an, Iruñeko kaleak betetzeko uste dugulako Nafarroak badituela bere berezitasunak eta bere aldarriak ere plazaratzeko. Alderdi politikoen proposamenak antzekoak direla kritikatu dute, eta politikarien eta enpresarien arteko traturik ez dutela onartzen esan dute. Beraz, dei egin dute bai azaroaren 28ko, bai abenduaren 14ko mobilizazioetara parte hartzeko. Bilbon, euskaraz bizitzeko oztopoak salatzeko ekimena gauzatu zuen atzo Guka mugimenduak Deustoko metro geltokian. Herri mugimenduetako eta eragileetako euskaltzale aktivistak osatutako Guka mugimenduak Bizkaiko hiriburuan euskaraz bizitzeko dauden zailtasunak eta aukerak ikusarazi ditu. Deustuko metro geltokian egin dute protesta, eskailera mekanikoaren norabidaren kontra, Bilbon euskara erabili ahal izateko korrontaren kontra aritu beharra dagoela nabarmendu nahi izan du Guka Bilboko euskaltzalen plaza askeak, eta gogorarazi nahi izan dute euskara erabili ahal izateko dauden trabak une oro sufritzen dituela Bilbon euskaraz bizi nahi duen orok. Horiek horrela, oztopo horietako batzuk irudikatu dituzte, hala nola euskarazko aisialdiaz gozatzeko zailtasunak, administrazioan beti euskaraz hartatuak izateko mugak, euskaltegietako ikasleek euskara praktikatu ahal izateko guneak aurkitzeko dituzten oztopoak, edota hiriko merkataritzan eta zerbitzuetan une oro euskarazko harremanari eusteko ezintasuna ere. Era berean euskararen aurkako oldarraldi judiziala ere salatzeko aprobetxatu dute ekintza. Gukak gogoratu nahi izan du Bilboko mugimendu euskaltzaleak eta euskaldun komunitateak arnazguneak eta euskarazko harremanak zaintzeko espazioak eraiki dituela azken urteotan, eta horren erakusle dira kulturgintzan, aisialdian, hezkuntzan, jai batzordeetan edota komunikabideetan besteak beste euskaraz lasai aritzeko sortutako guneak. Nafarroan, foruzaingoak euskaraz informatua izateko eskubidea urratzen duela baieztatu du behatokiak. Izan ere, sare sozialetan gazteleraz soilik informatzen duela salatu du hizkuntza eskubideen aldeko erakundeak, eta hori 2017ko 103 foru dekretuaren aurka doala. Energia berriztagarrien inguruko makroproiektuak aurrera doaz Araban. Oraingo honetan, Mendia Wind konpainiak azaldu du gaubean parke eolikoa eraikitzeko interesa. Mendia Wind enpresak gaubean Arabako mendialdeko udalerrian parke eoliko bat eraikitzeko baimena eskatu du. Energia matrizea dibertsifikatu eta karbono isuriak murrizteko helburuarekin. Parkeak 6 haize errota izango lituzke eta 43,2 megawateko potentzia izango luke guztira. Eskualdean energia eolikoa sortzeko gaitasun handitzen lagunduko lukena. Aldi berean San Miguel ISFV enpresak beste proiektu bat aurkeztu du Araban, oraingoan eguzki energiari buruzkoa. 3 parke fotovoltaiko lirateke, Gasteizen eta Arratzua Ubarrundian kokatuak.
Guztira 6.480 eguzki panel izanik, parke horiek 4 megawatteko potentzia kombinatua sortuko lukete, iturri garbi eta iraunkorragoetarako trantsizio energetikoaren aldeko eskualdeko beste apustu bat. Hala ere, energia berriztagarriak sustatzen dituzten proiektu batzuk zailtasunak ere badituzte. Arabako Foru Aldundiak duela gutxi baztertu zuen Laminoriako parke eolikoa delarik honen adibide. Arraia Maeztuko udalerrian eraikitzekoa zena, ingurumenean eragin zitzakeen inpaktuengatik atzera bota zuten. Ramiro González, ahaldun nagusiaren hitzak ekarriz, eremu berean parke fotovoltaiko bat garatzeko aukera aztertu da. Harrobi bat den horretan, giza jarduerak aldez aurretik aldatutako lur bat baita. Aukera honek energia sortzeko espazioa aprobetxatuko luke, ukitu gabeko eremu naturalei kalterik egin gabe. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak espioitzagatik zigortu du enpresa bat. Izan ere, konpainiak detektibe bat kontratatu zuen bajan zegoen langile baten nondik norakoak jakina ahal izateko. Arabako ostalaritzan grebarako deialdia egin dute datorren abenduaren 5 eta 7. Sektoreko hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dago duela urtebetetik. Hala ere, badirudi datorren abenduaren 14an berriro elkartuko dela mahaia. ELA, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek abenduak 5 eta 7an izango den Arabako ostalaritza sektoreko greba deialdia helarazi dute. Helburua patronalak hitzarmen kolektiboaren negoziazioan aurrera egitea dela jakinaraziz. ELA, Komisiones Obreras eta UGTek aitortu dutenez, SEA Arabar elkartearekin egindako azken bileran, sindikatuek soldatak 2024 arte eguneratzeko eta egiteke zeuden gaiak 2025erako uzteko trantsizio hitzarmen bat proposatu zuten. Hala ere, patronalak sektoraren baldintzak okertuko zituen proposamena aurkezterekin batera, aurrera pausorik eman ez dela salatu zuten sindikatuek. ELA, Komisiones Obreras eta UGTek beren aldetik, ostegun honetan bileran aurrera pausoak ematea espero dute. Horrela ez bada, abenduak 5 eta 7 deituriko grebak aurrera jarraituko duela plazaratuz. Sindikatuek lanaldia nabarmen murriztea eskatu dute. Gaur egun, 1756 ordukoa baita. Raiderrek eta pisuetako garbitzaileak dituzten arazoak konpontzeare eskatzen dute. Hala nola, soldata prekarietatea, kontratu arazoak, indemnizazio ezak eta bar. Gainera, sektoreko hitzarmen berriaren esparruan galdutako erosteko ahalmena berreskuratzea exigitzen dute. KPI-ari lotutako soldata igoera bidez, akordioa sinatzean 15,3ko hasierako igorarekin alegia. Pero horretan, LAB sindikatuak ez du deialdiarekin bat egin, haren esanetan gainerako sindikatuek atzean utzi dituzte gai oso garrantzitsuak. Alemanian hauteskunde deialdia aurreratu dute. Hala, alemaniarrek datorren otsailaren 23an aukeratuko dute zein izango den herrialdeko kantziler berria. 2021an aukeratu zuten gobernua Olaf Scholz, sozialdemokrata buru zuena, hankaz gora jarri zen pasaden astean, Scholzek berak Christian Lindner finantza ministroa alderdi liberaleko kide dena kargugabetu zuenean. Miren Arzalluz, historialari eta komisarioa izango da Bilboko Guggenheim Museoko zuzendari nagusi berria. Museo honen patronatuak izendatu zuen atzo Arzalluz, Juan Ignacio Bidarteren ordezkari. Izan ere, Bidarte aritu da orain arte zuzendari lanetan. Azken hilabeteotan osaturiko hautaketa prozesu baten ondorio da Arzalluzen izendapena eta datorren apirilaren 1 hartuko du kargua.
Aste honetan, argazkilaritza, antzerki topaketa feminista eta arte eszenikoen jaialdi bati buruz arituko daizketan gure kolaboratzaile Irati Agirrezkoenaga. Ane Rearrik argazkilaria gure bazterrak argazki liburua eta izen bereko erakusketa aurkeztuko ditu aste honetan Donostian. Hain zuzen bihar izango da liburuaren aurkezpena eta ostiralean, azaroaren 15ean berriz, izen bereko erakusketaren irekiera izango da Iluntzeko 7etan, Okendo kulturetxeko areto zaharrean. Bertan, Donostiako udalaren musika eta dantza eskolako ikasleek txalaparta joko dute. Ane Rearrik artistaren gure bazterrak argazki liburu honetan, hainbat motatako ilustrazioak eta argazki topatu izango ditugu, ez ilustrazioak argazkia barkatu 35 urtetan zehar Euskal Herrian egineko argazkiak hain zuzen. 1930ean Ane Rearrik Estatu Batuetako ekialdeko kostaldea utzi eta urtebete eman zuen Ipar Euskal Herriko eguneroko bizitzari argazkiak ateratzen. Eta bertan, denbora gelditu dela ematen du. Horregaitik benetakotasun eta garbitasuneak harrapatu nahi izan ditu argazkilariak. Argazki liburuarekin batera, Rearrikek izen bereko erakusketa esan bezala aurkeztuko du. Eta horretarako argazki erakusketa hau bizitatzeko aukera izango dugu ondorengo egunetan. Ikuspegi feminista euskal antzerkian txertatzeari buruz hausnartzeko topaketa antolatu dute, azaroan 29ean ostiralean, hemendik biestetara, Oiartzunen. Topaketak hainbat jarduera izango ditu hala nola, lansaioak, bazkari partekatua eta ideiak eta esperientziak trukatzeko mai ingurua. Saiotako gaien artean, nabarmentzekoak dira antzerkiaren eremuan espazio feministak sortzea, profesionalen arteko sareak indartzea, eta kultura politikak eta inklusioa euskal antzerki gintzan. Euskal Herriko antzerkizale elkarteak, EASE deritzonak, antzerki gintza feminista baterantzko izeneko jardunaldia antolatu du Oiartzunen, esan bezala honetarako, duela urtebete garai honen antolatu zuten bezala, antzerkian ikuspegi feministak duen garrantzia baita ere kontutan hartzeko. Gogo eta prozesu batean murgilduta egon da EASE honetarako, eta egun horretarako azaroaren 29erako egitarau zabala eta interesgarria antolatu dute helburua beti euskal antzerkigintzaren egungo egoera ikuspegi feministatik modu kolektiboan aztertzea izanik eta batez ere antzerki inklusiboago eta konsienteago bat sortzeko aukera eta erronkei erantzunez. Orduan, harreraren ostean, 11etan izango da, 12etan ongi etorri ekitaldia egingo da eta gaiaren aurkezpena, ondoren etenaldia, eta ordu batetik aurrera lan saioak egingo dira gaikako taldeetan. Eta amaitzeko, arte eszenikoen musikegintza jaialdia Bizkaiko 9 museotara helduko da. Jaialdiak azaroaren 16tik, larun batetik, datorren urteko ekainera arte eskainiko ditu ikuskizunak. Bizkaiko museoetako arte eszenikoen jaialdia azaroaren 16an esan bezala Bilbon abiatuko da. 4. edizio honetan misterioa, antzerkia, dantza, itzalen laborategia, klaunak, zirkua eta kontzertuak eskainiko dira. 2025ko ekainera bitartean, ekitaldi bakoitza kultura modu parte hartzailean bizitzera gonbidatzen gaitu ikuspegi berri eta berazgarri batetik antolatzaileen esanetan. Musikegintzaren bidez museoak beste era batera erakutsi nahi dituzte eta aldi berean Bizkaian arte eszenikoen arloan dagoen anistasunaren erakusleioa bihurtu. Musikegintza arkeologia museoko fatxadanen argistapen berezi batekin abiatuko da, ostiral honetan, azaroaren 15ean, eta azaroaren 16an berriz, larun batean Bilboko museo horrek hilketa bat argitu beharko du. Mikel Santiago idazleak diseinatutako misteriozko joko baten bitartez. Joko horrek normalean bizitatzen ez diren museoko espazioak ezagutzeko aukera eskaintzen du errudunaren bilaketa horretan. Publikoak asmatu beharko du beraz, nork egin duen
hilketa. Musikegintza Muskizko El Probaleko Burdinolara ere iritsiko da, datorren urteko martxoaren 15ean, A Film to Kill For filmaketarekin. Bertan ikusleek ekoizpen etapa guztietan parte hartuko dute, makillajetik hasi eta azken ediziora arte. Balmasedako Enkartada Fabrika Museoak bestalde, dantza emanaldia eskainiko du, martxoan baita ere, eta Osa eta Mujika konpainiak bueltaska aurkeztuko dute. Hau guztia esan bezala datorren urteari begira, baina ostiral honetan dagoeneko emango diote hasiera. Gure aldetik, hauxe da dena gaurkoz. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte.